Marejo Losarko, Arratsaldeon. Berdin. Matia Fundazioan egiten zuzu lan, eta gizarte langile moduan, 17 urtez lanean jardundakoa, gaur egun eguneko zentro bateko zuzendari zara, eta gizarte ezitzailea ere bai, nolabait esateko, ezta? Beraz, eskarmentu handia daukazu mundu honetan. Zarrak ondo zaintzen ditugu? Nik uste baiet. Bai, oro har, hortik abiatu beharko genuke. Bai, nik uste baiet, baina, bueno, protokolo horiek, nik uste eta tresna horiek oso garrantzitsua dira izatea, prebentzioa egiteko eta hobeto zaintzeko. Gu lortu nahi dugu, bueno, gure adinekoen ongizatea eta, bueno, tresna horiek eta, bueno, laguntzen digute, bueno, hobetzeko, ez? Eta prebentzioa egiteko eta, bueno, badaudela arriskuek eta faktore batzuk, bueno, protokolo eta tresna batzuk erabiltzen baditugu, laguntzen digute hobeto ezagutzen eta gero hobeto zaintzen, ez? Ni tratu txarrak atiboki, bueno, badaude, baina ni batez ere esango nuke diala, bueno, familiak eta batez ere gizakian eta etxetan ondo zaintzea ez da erraza. Eta batez ere badaude pertsonak dependentzia handikin eta familiei lagunduen behar diegu ondo zaintzen, informatzen eta formakuntza prestatzen. Kontua kontu, datu hortxe dago. Bai. 5.000 adineko tratu txarra jasoten dituztela eta 8.000 egon litezkela antzeko egoeran. Eta Jaurlaritzan protokoloa osatu egin dute edo osatzen ari dira. Honetaz hitz egingo digu gizarte zerbitzuetako zuzendariak. Lide Amilibia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz, Lide? Protokoloa osatzen ari zarete. Protokoloak ze eskatuko luke, Lide? Bitu, protokoloa gehien bada tresna bat gizarte langile eta gure adineko jendearekin lana egiten dutenei tresna bat erresteko tratu txarrak egon litezken edo ez. Eta nik uste dut begionez hartuko dutela, askotan ez da erreza izaten, eta zuk eman dituzun datu horiek 2010-ekoak dira. Eta, bai, orduan egintzan galdetegi bat, gure adinduen bizikalitatei buruz, ez? Eta datu horiek hortikan ditugun datuak dira, eta orain ja berriz errepikatuko dugu galdetegi hori, eta ikusiko dugu eboluzioa, ez? Baina bitarte hontan, nahi izan ditugu indikadore batzuk, argitu, tresna bat okitzeko langile guztiek sospetxa bat edo dagoen momentutikan nola jokatu jakin izateko, ez? Ze askotan ez da erreza izaten detektatzia eta jakin badakigu gure adinduek askotan oso egoera egoera baten daudela eta oso fragila direla, ez? Lide, hor gauza bat apuntatu diguzu, alegia askotan ez dakigula, tratu txarra jasotzen ote dituzten, ez dakigu ere batzuetan gure zarrei tratu txarra ematen ote diegun. Ze asko edo gehienak behintzat, nahi gabe eragindakoak izaten dira. Tratu txarrei buruz ari garenean, Lide, zehazteko, zer da tratu txar bat? Tratu txarra esan daiteke ekintza bat, ez? Soilik edo ekintza bat beste baten atzetikan, ez? Eta ekintza horiek adindu pertsonari kalte bat sortzen dio edo angustia bat sortzen dio. Eta hori ematen da konfiantzazko entorno baten. Bihar da, vulnerabilidade hori nolabait, pertsona nola oso fragila dan, entorno bat dauka eta entorno horrek zaindu behar du, ez? Eta konfiantzako entorno hortan ematen baldin badira horrelako ekintzak, mina sortzen duten ekintzak, kaltea sortzen duten ekintzak, larrialdia sortzen duten ekintzak orduan esan daiteke, gaudela tratu txar baten aurrean, ez? Guk protokoloan identifikatzen ditugu alde batetikan tratu txar fisikoak eta argi dago
keri fisiko baten datzatela, eta beste alde batetik tratu txar ekonomikoak ere, ez? Ezinduari edo pertsona adinduari kalte ekonomikoak sortzen dizkiot tratuak edo ekintzak, ez? Ja, beraz, alde batetik izango litzateke tratu txar fisikoa, ez dira asko izango tratu txar fisikoak, ala bai? Bueno, tratu txar fisiko... Fisikoa jotzeari buruz ari naiz, ez? Bai, bueno, estremora jonda, baita ere tratu txarrak dira sujesioak eta erabiltzia, ez? Tratu txar fisikoa konsideratu dezakegu, eta gaina neko ez oso larria, ez? Pertsona bat lotuta izatea, askotan dakigulako eta lehen komentatu den bezala, ze zaila dan pertsona adinduak segun ze kalte duten zaintzea eta geldirik izatea eta deskantzatzea, ez? Eta hortarako ere oso garrantzitsu ikusten dugu formakuntza, ez? Eta Jaurlaritza bai hor zentratu dela erabat zaintzen dituztenen formakuntza hortan, ez? Zaintzaile informalak eta formalen formakuntzan, benetan jakiteko eta beraiei ere seguridade emateko noraino bai, noraino ez, eta horrelako gauzak. Ja, hortxe haude. Zuek, Marimi edo Maijo, tratu txar fisikorik ezagutu duzue? Ni zuzenean nola tratu txar fisikoak ez, baina etorri esatea bai izan dutela eta ikusten duzu. Fisikoa da errexena ikusten zaurin bat edo ubeldun bat edo zeo zer baldin badauka, ez? Behari egiten ez dut ezagutzen, baina bai ikusita. Bai, fizikoki izti, baina ez da aktiboki, baizik eta utzikeria, medikazioa, behar duen medikazioa ez ematea tratu fisikoa da, organikoa, daka eragina bat bere osasunean, baita medikazio gehiegi ematea, edo elikadura ona ez ematea, on bat ez ematea, hoi tratu fisikoa da, ez da bakarrik jotzea, edo hoi, bueno, ez da asko ikusten, oso gutxi, basikoki psikologikoi eta da batez ere ez aktiboki egitea, eragitea, baizik eta egin behar dezuna ez egitea, fizikoki eta psikologikoki, pertsona behar dituen gauzak ez ematea. Ekonomiko arloan beste gauza bat da, hori bai da aktiboki eta... Eta ekonomikoa aipatzen denean, ze esan nahi du? Alegia adinekoak daukan dirua xautzen dugula, edo hartu egiten dugula, edo ze esaten ari zaete? Bi eratako izaten da hori ere, ez? Edo ez daukala eta ez dugula laguntzen? Hoi da, ez daukala eta zea guztik entzizkala, bere buruai esaten diola ezertarako ez dula balio persona horrek, eta beste aldetik berriz, dirua daukana, hori da, pixkanaka, edo zehazten dihuala, eta adineko jendea horrekin oso orduri jartzen da, zeatik iruditzen zaiela iritsiko bere azken egun arte, eta ekonomikoko ze hori, tratu hori oso kontutan ibili beharrekoa da. Adineko jendea gaina, gutxirekin ohitua izan da, edo ezagutu izan du, eta orduan sekulako apurua izaten du. Pasatzen dute, hori da. Berez ere dirurik gabe geratze horrekin. Hori da behar. Eta tratu txarrak aipatzen ditugunean, etxean gertatzen dira, edo zaharretxetan gertatzen dira, edo toki guztietan? Toki guztietan izan daiteke. Etxeetan, badakigu zaila da sartzea, eta da toki pribatu bat, eta gizarte langileez, gizarte zerbitzuak eta hoi sartzeko, gero osasun arloan beste gauza bat da, detektatzeko eta hoi, baina zaharretxetan ere bai, tratu txarra ez da, zaharretxetan jotzea edo hoi, ez, baina medikazioarekin edo, esan duen bezala, sugestioak eta lotzea, eta batez ere, pertsona nahi duena kontutan ez hartzea. Profesionalki ere, profesionala daka potere bat, eta gu eman behar diegu poterea pertsonak. Eta gure arretan, gure zentruko arreta izan behar da pertsona eta pertsona nahi duena. Ez bakarrik bere beharrak, fizikoki edo
baizik eta bere nahiak, bere gustoak, bere dezioak onartzea eta babestea. Lidea Milibia, ze iruditzen zaizu? Etxean gertatzen dira edo zahartxetan ere bai? Bueno, etxeetan oso ondo esan duen bezala asko zailago da sartzea eta interbenitzea, ez? Ados nago orain arte esandakoarekin, tratu fisiko, indarkeriako tratu horiek fisiko, gutxi ikusten dira eta errezagoa da ikustia instituzionalizatuta dauden lekuetan detektatzia, ez? Etxe barruetan sartzia oso zaila da, baina hala ere nahi dut esan, horrelako tratu txar tipontakoak oso gutxi dirala. Eta pixka bat, lehen komentatu den bezala, eta nik uste interesantia dela, eta hemen aurrekoek komentatu duten hildotik, protokolo honek lagunduko die baita ere entidade ekonomikoei eta notarioei eta detektatzen, ez? Non egon daiteken tratu txarra edo ikusten baldin badaute zerbait ez dijoala behar dan bezala edo, behintzat tokiko dituzte indikadore batzuk non alarma batzuk piztu daitezken, ez? Eta horren arabera beraien pausua eman. Oso ondo, Lidea Milibia, estimatzea dizut, gaur gure saioan egon izana. Honek esan nahi du batetik sensibilizatu egin behar dugula eta denok hartu behar dugula gai honetaz kontzientzia, bestetik identifikatu egin behar ditugula tratu txarrak eta protokolo hori ondo etorriko dela horretarako, eta gero formazio ere ezinbesteko izango dela honi erremedioa jartzeko. Mila esker zuei eta nahi duzuen arte.